bakarrik epikoa bazen, gaurkoa eguraldiarekin eta nola eraman dezuen lasterketa ikusita epikoagoa izan da. Haze eguna eta haze pena azken 5 kilometroetan harrapatu zaituztela eta ezin izan dezula irabazi. Bai, bueno, egia esan intentzioa bagenekan hor bi puerto igotze genitun. Eta erdiparen 5 kilometroko puerto bat segia hola igotze genuen. Eta hanka honakin etorria. Eta puerto ijetxi dakon, gure intentzioa aldeitea zan, ze azkenen hemen isarben 10 kilometro behatzi zian, eta bakigu ez gehala gorak hauenak, baina ez gehala gaizki moldatzen ez da. Eta orduan eskapatzea lortu deu, bai Luka taldekideak eta nik, eta ez gindoa zen oso ondo kolaboratzen eta alde indet. Bakarrik ju naiz, eta 50 kilometroin osten nola, beste grupo batek harrapatu dit, eta hankak eltzia nobenak. Baina, gero goraka rekuperatzen jo naiz sensazioak, eta erdi arte hola aurrena jo naiz, baina gero beste txirrendulari batek harrapatu dit, eta ezin izan diot erritmoa segi. Ordeka zalea, baina gero eta hobeto ari zara gorak ibiltzen? Bai, egia txirrendularitzan guain goraka ondo ez balin bazuaz, igual etzoa zela inoa. Eta egia lehen urtetik honea salto handi bat eman duela. Errendimentu aldetik bai gauzako beto egiten nahi gehalako, eta pixkat gehiago dedikatzen nahi gehalako txirrendularitzai gure denbora, eta azkenen emaitzak etortzen nahi dira. Euskal Pirinioetan, tropel ez ezagunarekin, ibilbide ez ezagunarekin, baina aurren mantentzea ere lortu duzu, eta ondo mandiatu zara jetxeretan. Bai, gaina hemen Frantzin korritu nahi jakin gau hasieratik velozitate handia emateala, tensio asko handiagoa dela Euskal Herriko karreretan baino. Eta ondo jakiten, ondo juten moldatu beha, eta gustoa. Eskerrik asko.